Oas. Esos, imagínate no. A Jesús y yo, digo, se la ha... ¡Ondo, picao y nesugas, Bueno, txapeldune, Igor Urien, Formula 3en dau, eta laster baten Formula baten egon, bai. Delego euskalduna, Bai, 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 bai. Ibili zera jolastu den nigez, Horritziten pasetan hor, eta gero horretan, biu, berrezer ez. Kurbata, nalako kurbaten sardunen zure barrutik, Haro, haro, ose, pika bintxata. Apurbe bai, hombre, joe, bakizu apurtzu bai guztetan la kompetizio. Hora, basa que, honen astraztuagaz, eta konpara hon eureagaz, behar da apurtzu motorra. Motorra faltan, motorra faltan. Ba, zu da honako bat hartu dugu. Bai, bueno, lehetuko gara, etxeko estuzu bat. Bai, bueno, ez dagoa. Txapaketan gu, Amar volta da, a ver no karitzen.